Baneukan gogoa Jasone sofara gonbidatzeko eta hemen daukagu. Ongi etorri, Jasone, zer moduz? Mila esker. Ondo? Aldaketa? Aldaketa. Aldaketa, sinadura. Bai. Dako. Oinak hankak ikusten jataz. Bai, orain gorputza zuen, hemen sofan. Hankak dituela erakutsiko. Jasonek, kultur gaietatik sinadurera. Azkenien gauza berdina izan daitekela. Mm-hmm. Hemen zuen eritzea Jasone nahi dugulako, eta zau bai atentzia ematen dizuten geuzek. Kultura bada zure kasuen. Bai. Azimarra egiteko lekue, bai beste gogoeta batzupe, bai? Bai. Oinguak, oza, gaur ekarri dutenakien, aziko nezu zen zuzenian? Edo zer? Bai. Edo. Bai. Ba, bueno, ez da... Beste batzupe bai gogoeta eragin dizulako? Bai, a ber, ezke, azintzen pentsatzen, sinadura zeren inguruan, ze gai aukeratukot, eta egisa lehenengo torri jatana izan zala, bueno, kulturan inguruko zerbait, eta barez. Baina gero erabaki naban, sinadura literalki hartzia eta sinaduren inguruan, batez ere emakumezkoen sinaduren inguruan berbetxia. Eta ze oberik hori baino, ba oin, pasau berri dan Donostiko zinemaldian Ani Gartiburukola, bota zaban galdera hori baino, ezta? Gainera, ikusteko moduan gaudea. Ah, bale, ba oso ondo. Entre todos los directores de todos los tiempos, piensen en tres directores favoritos, los que más les gusten. Asko dago non aukeratu ez, betidaniko zuzendariak edo hasi berriak direnen artean. Pentsazazue. Lo tienen? La pregunta. ¿Cuántos de ustedes han pensado en tres mujeres? Ala de gazteleraz hitz egin da trampa dauka, eh? Bai, euskerak beste... Bai, euskerak bai. Euskerak ez daukalako, genero ez daukalako, zera, berizten ez. Bai, bueno, hori edozen modutan, galdera hori beste edozen arlotara ere trasladatu dezakegu, ez da? Zenbat, emakumezkon izenak etortu zaizkigu esate baterako, zineari lotuta, gidoilari bezala. Ikerketa munduan, bai? Ba, ez dakit ze lege berria atera dela, edo ez dakit ze... Zientzian beti azentua jartzen digulako, Nobel saria iburuz duerrotan atzo, bai. Zaten zuen zenbat, Nobel saria emakumezko dauz? Bueno, ba, ez dauz. Bai. Garai baten, sinaduran kontua gainera lehendik handatorren zera bada, ez da? Zene dut, garai baten emakume asko kasuten sinatzen bereiek egindako lan, ez da? Batzutan, bereien zenarrek sinatzen zuten. Zenbat eta zenbat emakumezkok liburuak idatzi eta pseudonimo maskulino bat erabiltzen zuten. Zergatik, garai hartan, emakumezko profesionala esan existitzen, ez zaukan sinesgarritasunik askotan. Eta gaur egun ere, batzutan, badirudi hola dala, ez da? Guk pentsatu behar dugunean profesional baten, bueno, guk esan dutenean da gizarteak orokorrean, ez guirurak edo ni pertsonalki. Gehienetan burura torten zizkigun izenak gizonezkoen izenak dira. Oso ituta gaude egunkari bat hartu eta egunkari horretan dauden argazki gehienetan gizonezkoen aurpegiak ikusten. Fijatzen balin bagera artikuluak, iritzi artikuluak eta kazetaritzari lotutako artikulu reportaiak zeinek sinatuta dauden, gehienetan gizonezkoek sinatuta daude. Emakumezko oso gutxi agertzen da. Agertzen dian emakumezko gehienak idazten dute edo kultura edo gizarte gaietan, ez hainbestek ekonomian, politikan eta abarrezta. Oraindik ere ikusgarritasun hori emakumea sinatzaile bezala, ez da, lan baten sinatzaile bezala, oraindik ere kostatzen da asko eta asko. Albistetako protagonistak, hori lan hori eginda dauka unibertsitatean bebai, protagonistak gizonak direlako, emakumeak beti dira edo laguntzaileak edo erailtzen dituztenak edo euskalo, beti protagonismo hori ere eta eguneroko hau, tantan moduen zurgatzen dugulako, normala dalakuen, horrek ekartzen duelako gero eskara lausartzen bez, bai. Plazara agertzen. Bai, baina nik uste hori trampa badala, eh? Egisa da, neurri handi baten, askotan emakumeri kostaten zaigula, ezta? Bale, bai, agertuko naiz ni, plazara, osinatuko donik nire izendabizenekin. Baina nik uste hori gehiago dala, ez dugula hori ikusten, umeek espali bat dituzte ikusten egunkari bat hartu, eta portadan emakumezkoak, pentsatuko dute, emakumezkoak ez dugula ezerritzen portadan agertzeko. Informatiboetan, espali bat dira emakumezkoak agertzen ez aurkezle bezala, bezik eta notiziako protagonista bezala, gure zeme alabek, pentsatuko dute, emakumeok ez dugula balio, ba, notizia bezala, protagonismo hori eukitzeko, ez da. Ingo bagenu kontrako ariketa, hau da, imaginatu dezagun egunkari bat, hartzen dugula biharko egunkari, edo zein egunkari, azalean emakume pila bat, eta barruko horri aldeetan ere bai sinatzen, eta bai targazkietan emakumezkoak, zer pentsatuko genuke?
Arraro ingo litzaiguk, ezta? Zergatik, lanbideetan, profesioetan, pentsatzen dugunean, profesionala, normalean, gizona izaten da. Ikusten bali maditxugu emakumeak, dia gorputzak. Emakumezkoen gorputzak. Ikusten bali maditxugu emakumezko asko batean, ez? Sospetxoso bihurtzen da. Zergatik doa hainbeste emakumezko, ezta? Zer gertatu da, ez? Aba, nahita eginda dagoen zerbait da, ez? Kupoa betetzeko, politikoki zuzena izateko, zalantzan jartzen da automatikoki emakume hori hor da hola, benetan horregoteko merituak inditzulako, ez da? Beti zalantzan, ez da? Eta ez da goza bera gertatzen gizonekin. Zinemaldian, handia pelikula zaritu zutela eta gore igozian guztia gizonezkoak zian. Pelikula horren produkzioan, segurenik gehienek, parte hartu zuten gehienak gizonak izango zian. Baina zergatik ez daude emakumezkoak, ez da? Eta normaltzat hartzen dugu, ez gera ohartzen, eta ohartzen balin bagerare normalean gehiago ohartzen gara gu neskak. Eta gero guri beti, esaten digute, klar, eskazu beti aizerate, zuen betaurreko moreekin begiratzen, ez da? Monika Bellucci, zinemaldian egon zen, prentxaurrekoan, kasetariek gizonezkoek gehienek galetu zizkioten batez ere Malena pelikularen inguruko gauzak, ez da? Malena pelikula, bera emakume eder, zentxual, bezala eta gertzen da. Kasetariak, emakumezko kasetariek galetzen zioten bere lanbideari buruz, baina baita ere feminismoari buruz, amatasunari buruz, eta bar, eta bar. Nien ekunekena da gizonezkoek ere galditzea, ez bakarri gizonei ere galditzea gauzaiak baizik eta gizonak ere gai izatea galditzeko feminismoaz, ama edo aita izateaz, edo ez, edo igual bakarri lanbideaz. Ez dakietan interesa. Nik uste dut berdintasuna benetan iritsiko dela iristen denean momentu bat nun, ikusten dugunean albiste baten, telebiztan, komunikabide baten, sinadura baten, emakumezko baten izena, ez dugun gorputze ikusten, baizik eta ikusten dugu benetan profesionala. Ze askotan hori da gertatzen denez. Gizonezkoa dia profesionalak, dia serioak, dia erabakiak hartzen dutenak, dia balio dutenak, ikasi dutenak, prestatuta daudenak, pixkat munduaren salbatzaileak, eta emakumea gara gorputzak, ez? Eta ez. Puntu garrantzitsua da, gizonak behazten dienin bestelako gauza batzuk galdetzen. Aurrekoen pentsatu nuelako, tegia da, guk ja txipa jarrita daukagula eta gian eskara objetiboenak honetarako, baina emakumeen kirolari dagokionez, albiste danak emakumeak egitea dituzte. Eta nain, emakumeen futbola eta emakume batek egiten du kronika. Ez, aurkezle nagusiak gizonak betikuek egin dezala be, bai? Bai, bueno, klaro, hor gero bada, hor ere pixkat moda kontu bat, ez da? Osa, pixkat hor, ez da txarra hori ere, ez da? Azkenean, egoera normalizatuetara iristeko beti gonbiadia nahita hartutako erabaki batzuk, ez da? Noiz iritsiko gera normaltasun batera, esate baterako, oso bezalako programa batera, emakumezko pila bat agertzen dira, ez da? Hori normale izateko eta inor ezarritzeko, inbiadoguna da, hori normale izateko provokatu. Ez sospetxoso bihurtu, bezek eta provokatu ikusarazteko emakumeak ere badaukagula zer esana, ez da? Eta horrela naturalizatu. Eta hori da, hori da. Hori gertatzen da, emakumearen gorputza azken batean dau erabat debaluatua. Badirudi bakarrekan erabili daitekela publizitatean eta gainera produktu oso jakinak iragartzeko eta barrez. Piskat, desbideratuko nez, baina azkenean gauza bera da. Indarkeria matxista, bai? Edo bortxaketak. Imaginatu dezagun, egun batetik bestera gizonak azneela gizonezkoak bortxatzen. Bai? Edo bikoteen arteko gatazketan hiltzen dana gizona dela. Edo daramazkiguia ia 40 emakume ezta, ustot hilditzuztela. Imaginatu, emakumezkoak izan behar, 40 emakume izan beharrean, 40 futbolista. Diala, ja, daramagun 10 hilabete hauetan hilditzuztenak. Emakumezkoa balin bada, badirudi, ez daukala horrenbesteko balioa. Bai, orduan, guk espalin badiogu balio hori ematen, guk emakume bezala diot, eta gu espalin bagera azten sinatzen eta urpeik ematen ez da batzutan gehizki egin, hortarako aukera ere ekibiako dugu, ez da. Zer beti kritikatzen zaio askoz gehiago emakume bati, ez da. Emakume bat alkate iristen balin bada, niri pasau izan jata hori entzuti, ez da. Ez, nik bizizan dutelako, ezik eta entzun izan dut, emakume batek kargu garantzitsu bat eskuratzen da ganean, gauzak espaditzu espero zan bezalako ondo egiten, askotan komentatzen da, joe, ze pena ez, emakumea zan eta ematen du emakume izateagatik bakarrik, ja, berez gauzak hobeten bidea dituzula, edo faiatzen badozu, emakume guztieri faiatu diezula, ez da.
Azesama. Azesama, bai. Bagabilt, minutu baten, aipatuko dugulako, gaurtik aurrera zuen errezen be, Goibarren badaudela jardunaldi interesgarri batzuk, interesa duenaren zat, izen handizek, eta itzaldi, eta... Bai, bai, bueno, Gotzon Garate zana, idazle al Goibartarra zan, eta oin dala bederatzi urte, bederatzi hamar urte, hil zan, eta urtikan, Elgobarko Udalak eta Elgobarko Izarra Euskara Elkartak antolatzen dute bere omen ez da bere izena, ba, bueno, pixka gogoratzeko eta gogoratzeko posolako ziklo bat. Eta aurten gaia da hain zuzen euskaltzaletasuna eta feminismoa. Eta esan duzun bezala, bueno, gaur uxue Alberdi Mariluz Esteban elkarrizkatatuko du, baina bueno, hilabete guztian zehar aztian behin, ba bueno, Lore Agirre eta Aitor Eskizabel ere egongo dira, egongo da Bertso Baskari bat Anele Sarriugarte gai jartzaile bezala, Maialen Lujanbiokin eta abar, eta bueno, nik uste dut gauza benetan interesantiak esango diala eta bueno, pues Elgoibarren asteazkenetan izango da Arratsaldeko 7etan eta Kulturetxean. Tira. Egitarra ikusita merezi du beraz, horra orgon bitia. Eskerrik asko. Eskerrik asko erasone. Zueri. Plazerra. Lehenengo sinadura, guretzako oparia izan da. Bueno, uste naiz. Eskerrik asko eta laster arte.